Gaur, uraren egoerak ikasiko ditu. Ura, egoera desberdinetan azaltzen da. Pasen ikustea ze egoera diren horiek. Lehenengo, solido egoera. Bigarren, likido egoera. Eta hirugarren egoera, gas egoera. Egoera hauetan aurki dezakegu ura. Likido egoera. Likido egoera dagoenean, biltzen duen ontziaren forma hartzen du. Solido egoera dagoenean, izoz forma zehatz bat hartzen du. Gogorra da eta ikus dezakegu. Gasa egoera dagoenean, egoera honetan ez du formarik. Uraren egoera aldaketak. Temperaturaren arabera lau egoera egon daitezke. Izotza berotzen denean, solido egoeratik likido egoerara pasatzen da. Ur likido bihurtzen da. Ura berotzen denean, aldiz, likido egoeratik gas egoerara pasatzen da. Ur lurrun bihurtzen da. Ur lurruna osten denean, gas egoeratik likido egoerara pasatzen da. Ura sortzen da. Ura osten denean, ur likido egoeratik solido egoerara pasatzen da. Izotz bihurtzen da. Temperatura aldatzen denean, ura egoera batetik bestera igaro daiteke. Hori gertatzen denean, egoera aldaketa bat gertatu dela esaten dugu. Lau egoera aldaketa daude. Urtzea, lurruntzea, solidotzea, kondentsazioa.